La Vanguardia egunkariari esker jaso dugu Tailandiako errege berria koroatzeko ekitaldiak utzitako gertaera bitzien berri. Adibidez, haren mendekoak belauniko errestan ibilio mendirela, erregeari begirunea adierazteko. Japoniako errege berriari buruz ere hitz egin digu egunkariak. Konstituzioak agintzen duen bezala, herriaren soriontasunaren alde lan egin nahi omen du. Dena normala eta demokratikoa. Ez da gertatzen Kuban bezala. Ustez, hain diktatoriala den erregimen horrek, 130.000 batzar antolatu baitzituen herrialde osoan konstituzioa saritzeko. Monarkia demokratikoen arrandia eta handikeria ondo gastatutako dirua da. Ez da berdina Venezuelan, ordea, hango berri ematean irakurri dugunez, Batzar Nazional Konstitugilearen lehendakariaren alabak 16 milioi euro gastatu baititu luxuzko ezkontza egiteko. Gerora frogatu da dendena gezurra zela eta ezkongaia beste emakume bat zela. Alabaina, nori azola dio horrek? Izan ere, ez dugu chavismoaren aurkako fake news horren gezurtapenik ikusi. Enpresarien interesak zu eta gar defendatzen dituen egunkarietako batek, ABC-ek, esan duenez, Jerezeko feriara bidalitako lan ikuskariek giroa azaldatzea eragin dute. Ez ote da kontrakoa izango? Ez ote da Andaluzian azaldagarria beste kontu bat, alegia, langileen gain esplotazioa eta ostalaritza sektoreko ordutegiak sistematikoki urratzea? Duela urte batzuetatik ona, munduan kazetari gehien hiltzen dituzten herrialdea da Mexiko, eta 180-eko zigogabertasuna dago gainera. Gai horri buruz argitaratutako albisteetan nordea oso gutxitan irakurri dugu herrialdeko lehendakariaren izena. Orain arte, lehendakari ezkertiarra etorri arte. Zergatik ote da? Tel Aviven egin den Eurovision lehiaketa erabili du Israelek estatu moderno eta tolerante baten itxura erakusteko. Zenbait edabideren laguntza jaso du horretarako eta Espainiako telebista publikoarena besteak beste. Izan ere, haren Twitterren irakurri dugu Jerusalemen kulturak eta erlijioak elkarrekin bizi direla. Elkar bizitza. Kontzeptu hori ez da ondo uztartzen Eurovision antolatu duen estatuak herritar palestinarren aurka egiten dituen bombardaketa, hilketa, kolonizazio eta kanporatze masiboekin. Telesur eta Russia Today telebista kateen bideoetan, herri erakundeek ordaindutako kateak direla argitzen du YouTubek. Alabaina, ez dugu hartarazpen bera irakurtzen Televisión Española edo Euronews kateen kanaletan. Ez dugu irakurri Alaber, Telecinco, Berlusconi familiaren adenik edo Fox katea Rupert Murdochen adenik. Ez litzateke ideia txarra izango kateen jabeen izena agertzea, baina kate guztiena. Martxoan, itzalaldi masiboak egon ziren Venezuelan. El País egunkariaren ustez, krisi politiko larriaren eta kudeaketaren ondorioz, eta herrialde horretako utzikeriaren eta ustelkeriaren ondorioz etorri ziren. Alabaina, ekainan, Argentina eta Uruguai argirik gabe utzi dituen itzalaldia interkonexio sistemaren utz baten ondorioz etorri da. Ez dago errudunik. Donald Trumpek debekatu egin ditu dagoeneko mugatuta zeuden Kubarako ikasbidaiak. Itsasbidaiak ere debekatu ditu eta 800.000 reservari eragin die erabakiak. Enpresek eta bankuek isunak jasotzen dituzte uartean eragiketaren bat egiteagatik. Azkena, Expedia onlineko bidaia agentziak $325.000 isuna ordaindu beharko du. James Burton legea, zorrotz ezarrita, mundu osoko konpainiak auzitegitara eramango dituzte Kuban inbertitzen badute. Miamin debekatu egingo dute uarteko artistekin edozein kultura truke egitea, eta beto ofiziala ezarriko zaie. Alabaina, Kubari egindako ustezko blokeoa Kubako gobernuaren ipuina da, beraren utzegiteak justifikatzeko. Argi eta garbi, ezta?